esaten genuen formatu, informatu eta entretenitu. Entretenitu horretan gelditu da guztia. Ze formazio eta informazioari dagokionez ere, nik uste dut gabezi handia dauzkagula. Iruipena daukat, komunikabideak nik ezagutu ditudan bezala, azken atxa edo ematen ari direla. Hau da, egokitzapen krisi baten gaudela. Bukatu da negozio eredu bat, eta hurrengo negozio eredua oraindik ez da sortu. Eta sortzen ari dena ez da guztiz leiala komunikabide izateko aitortzen ditugun printzipioekin. Ez naiz objetibotasunaz ari, objetiboa sekula ez da izan komunikabide bat, baina subjetibitate paktatu batzean. Irakurleek aitortzen zuten eta bilatzen zuten subjetibitate mota bat, ezta? Eta horregatik aukeratzen zuten egunkari bat eta ez beste bat. Gaur egun hori lehertu egin da kasu askotan. Eta, irakurleak usuario, erabiltzaile bihurtu ditugu eta akabo. Orain ja, erabiltzaileak behar ditugu irakurleak bilatu ordez. Eta nik uste dut hor dagoela gakoetako bat. Gaur egun nekez dela bideragarria komunikabide bat. Orduan, horre azkenean balantza ekonomikoak agintzen baldin badu lerro editorialaren gainetik, jai dugu.